Egunon, txoriene, astelenon, Zigoriturrieta. Berdin, Patrizia Bitele. Gaurkoan astelena eta astelen guztiak bezala, daukagu astelen veganoen eguna. Oso, Orduan, errezeta bat eitzen dugu, barazki jaliendako aproposa, baina, mundu osoan dako. Azkenean, norek ez ditxu maite barazki batzuk, holan, ondo kosinatuta. Nik gaurkoan, egin bihot, alberginiakin gixatu bat. A ber, Eta gixatu izango da pikantea. Bueno, horregatik ekarri dut hemen pipermina, ugari da, eskuzabala izanaz, hor neurrixakin. Eta izango da, olako pisto antzerako bat, alberginiakin eta gero krematxua bihurtzeko botakotza bai dilista egosiako lan proteina bezala. Beraz izango da oso plater orekatua, zaukiko ditu, hidratuak, ez hementxe kuskus aukeratu dugu, barazkixak, proteina bai, eta... plater bakar bat, ez? Orduan. Plater bakar bat, bai. Nik postre dakarrizkizuek ero, orduan gaur eguna ondo da. Aize ondo, berez gaur menu veganoa. Bai, era batekoa. Nik veganoa guztiz ez. Gurina daukazu, ez? Gurina daukat, baina, margarina bai baukatzu aukeria erabiltzeko, edo olixo vegetal bat, edo, nahi dozuna, eta edo ez erabili. Ze hau, ontsi kondokotzu zetako erabili beten. Lehengo tipula piperminakin erregozikot gorritxu arte. Bitxartian alberginia laukitan moztukot, gehitxu eta 10 minutuan kosinauko. Denbora horretan kuskusa prestatuko, horretarako ura irakin, olio apur bat bota eta zutik kanpo kuskusa hidratuko 5 minutuz. Gero, gurina bota, nahasi eta gorde. Alberginia kosinatuta dauenean, tomatia, kaparrak, dilistak eta albaka bota, azukre eta ospin apur batekin, 5 minutuan kosinau eta kuskusakin batera zerbitzatu. Eta horretarako, hasiko naz, alberginia mosten xaflatan, igual tipula erregozi baino lehen, zein gotena da, behitxu hemen dokot, irestontzi bat. Esan zen da lehengunean, ez? Eta bai, lehengunean enauenin, nik normalien etxean ez dut eitzen, ez da biharrezkoa, baina, eskertzen da, eta azkenean, alberginiak badauka zapore bat, apur bat mingotza. Orduan, itxen jakona da, mingoztasun hori kentzeko, lan, xaflatan batara, gatzakin ondu, eta gero hau, 5-10 minututan ikusiko zuen, ekarri sukaldeko papera be eta irestontzi bat, gero askatzen dago olako ur bat, ur horrek dauka mingostasuna... Hemen azkenean, aukera ezberdina daudela, nahi izan ezkero gol gainean, eta plater batean, ero irestontzi batean, ero... botatzen du, eta ni badauka lagun bat, ni puntu hori gustatzen zaiba, niri ezkendo mingostasun puntu hori, ero gustatzen zaiba. Eta nik egia zen, neuk gehiagien nuke esango lan, asmatuko nuke bate gatza gota badio lehenago, ero ez. Bueno, hor aukera daude. Alberginia gain bat aldiz izan ditu txorienen, askotan izan egin du bera egietaz, kaloria gutxi, zuntza asko, antioxida zaie pila bat. Baina, hor, Julenek erronka bota dit. Zein? Mosketa motak, ez? Ez dugu inoiz hitz egin, alberginia, ero kipula, ero azenaria, ero egia da, barazkien mosketa motataz, eta jarri izkit, 10 mosketa ezberdin, alberginiakin eiteko. Ontxe moztukotzot, buruzen bezala. Bai, balio dizu, gero? Xaflatan. Xerra finetan, ongo zan. Inaldugu xerra finetan mandolinadekin. Gero, inaldugu, mirepua erara, holan teknikoki izan da. Lauki, baina, ez txikiena brunoaz. Brunoaz eta txikiena, gero mirepua aurrengoa. Olako zehose? Apur bat txikitxua hua, eta hori izango zen paisana, gutxi gora bera. Hau paisana? Bai, paisana era gutxi gora. Gero, Juliana eran normalean alberginia ez da mosten, baina Juliana izango zen kipula egiten dugu moduan. Xerratan, eta gero ilargi erditan, hori izango zen ilargi erdiak, inaldugu ratatuil bat diteko. Pixka fina ba. Gero hau, Juliana eran baino, izango zen bebai makiltxotan, ez? Gero hori fin-fina pospolotxotan, pospoloak, ingen itula hau patata iteko hori da entzen dana. Lastotxoak hori da. Laurdenetan, bebai, inalda, ez da, gehiago, 10 jarri askit, ilargi erdiak esan ditut. Ez dakit hori mosketa badan, baina saltzen dituzte oso modan jarri ziren, honek espirala izerrak, horrek eitzen zitunak tallarina moduko mosketa. Baina honekin ez du iten hain ondo, nik saiatu nintzen, eta alberginekin ez da. Ez, albergineak ikusto ez. 10 aipatu ditu azkenean, 11 garren bat, nik esan dit, 11 garren bat esan alko zeniak ez zigo. Bota, ia moztu duten. Ez? Erditi moztuta. Erditi moztuta.
erditi moztuta, labean erretata, erditi moztuta egiten dugu, gero ustu egiten dugula, inalda ez, gaur ringo duna, Patrik, inalko zuken hemen kipularekin, honekin olako boloñesa vegano bat egiteko aukera izango zen, eta gero bere haragiarekin barrutik ataratzen dugunaekin da, labean pixkat erreta, gorputza, inalko genuke betegarria, eta alberginia beteak haragiarekin egiten dira. Bueno, gaur hemen dauzkagun osagaiekin, prestatu alko genitu olako zerbait, baina era veganora botata, ez? Ordain, bueno, 11. aurkitu dit. Eta, bueno, nik hemen dauzkat mosketa desberdinak, xaflatan, hor makiltxo batzuk bai, eta paisana batzuk sartu diek gatza bota hotziet, eta, bueno, hau utziko zer diken, berez ordu erdi edo ordu baten, baina, bueno, nikuk 5 minututan be. Bai, ikusiko dira, iserri tantakak eta ataratzen dira pixka batean. Orduan, gero erakutzeko zuet, eta bitartian goia astipula erregosten. Eta gixatu hau, bueno, pikantea izango danez nere kasuan, nik ingotena da, pipermina bebai bota. Baina ez bajatzue pikantia gustatzen, beti esaten duguna. Ez bota, eta punto batzutan, nik errezetak eta jartza ditu denean hori interneten, igual, goi asko bat kurriarekin. Bai. Eta jo, ez jat kurria gustatzen zerekin, adot ordezkatu. Batzio zu jarri. Tomatiaekin edo beste gauza batekin, baina dauz espezia batzuk, ez ja gustatzen piperra gixatu baten. Zegatik ordezkatu lehik, ez bota, ez die gauza danak ordezkatu birbe. Daude gauza batzuk, agian gozo gintzan errezetan batean, nahi eta nahi ez erabili behar dira osagai batzuk dira. Baina beste batzuetan moldatu iten da, eta, sabore aldetik, noski egia da, kurria erabili beharren beste espezien batea erabiltzen badu, errezeta erabat aldatuko dela. Ez da izango, berdina, lehenko eta behin izenarekin aldatuko, oiek kurriera ematen dutenak asko, kurriera izaten dira, eta orduan, hortik hasita aldatu ingo da. Baina bestela, moldatzea badago eta ez da gehiagin abarituko. Hori da. Ez gaitezen edotu. Horretako lasai. Bai, eta gero mosketak, ni lagun bat esatzen, ni dana txiki-txiki mozten du, nik askotan hemen aipatzen duguna, ez? Ez dauka zentzunik gauza bat, gero birrindu inbar baduzu, saltza bat, pure bat, horri biltzea, ez dakit, brunoazeran, mirepoa eran, ez dakit nola mozten. Batzuk esaten daue, eski hori gero hobeto kosinatzen dabe... A ber, gira txikia egiten badu, azkarra egiten da. Hor ez da sekreturi. Prisa baldin badukagu, eta zerbait harin erregostea nahi badu, gero eta finago, gero eta txikiago moztu, azkarrago erregoziko zaigu. Hor, lurrunketa handiago egongo da, eta azkarrago egiten da. Baina, bestela, gero birrindun behar badu, ez dugu zetan ibili behar, txiki-txiki mozten, zeren eta ez dauka zentzurik, gero irabia gaioa sartu, eta dana birrinduko dugulako. Orduan, babarrun batzuei, jendeak ikustatzen zaio botatzea tipula batan txiki-txiki inda. Egia da tipula hori erdi desegin ingo dala 3 ordu ondoren, ez? Babarrun horiek egiten baitu horre plop-plo era. Eta gero, ez dakit maniak bebai badauz, ez? Batzu gustatzen gake, behitu, nire tortilla patata, gustatzen tipula juliana eran eina, eta oso karamelizatu. Eta batzuk badauz holan botatzen zila tortillai txikitua. Nik txikituta. Nik julianan. Nik txikituta beti, eta horre naiz, lehengunean esaten genuena, ez? Ospinolioarekin. Ospinolioa da, nik teoria badaki, lehenengo gatza, gero ospina eta ero olioa beharko lukeela. Ero ospinolio bat egin da. Baina nik bizi guztian indut, gatza olioa ospina. Gero, esango diazue, eta berdina bakipula... Nik adibes, tomatiak ime bai, tomatia entzaladan, niri gustatzen jat beti zurituta, eta holan xafla finetan eta luzietan. Osea, tomatio holan moztu. Betiko atalak. Niri atalak ez gustatzen, eta nire mutilaia adibes gustatzen dako laukitxotan. Holan, tipo komkase erara. Berak ez du kosinatzen da, baina sigitu iten du, Ez, baina berak ensaladak eta itxeitxu, ez du kosinatzen, baina hotzian. Hotzakoa, bai, Hotza, bai. Gauza moztu eta plater batean jarri eta ondu, bai. Horrek itxeitxu. Baina, eta gauza errezak, pasta, arroza egozi, da horre gauzak itxeitxu. Lata gota. Hori da. Baina, tomatia gustatzen gako lan laukitan, da niri laukitan, gustatzen da, hor, gero mania, baina, egisa da, niri zaporian, ez dakit igualdan, daukoten ideia, baina, aldatzen da, ez? Eta oina ipatu duzula, bello, esan dituzu niretzako udako gauzari gozoena. Tomatia. Patata tortilla eta tomate ensala ondoan. Eta piper berdia, fritituta. Baina, zuk tomate ensala bat iten bazu, tomatia nabakarrik. Tomatia, berakatzakin, o baratxuriarekin. Bai. Gero, hori, bakizu ur bat egiten da horra azpian. Hori bustitzeko zoragarria. Hori, patata tortillarekin batera jartzen bauzu, patata tortilla zurgatzen du horti pixka bat, eta zoragarrixa. Bueno, eta ni, holan, gehiago bukatzeko tomate entzaladakin,
niretako ospin barik. Nik ospina botatzen diot. Nik oliba olio eta gatza. Gutxi. Eta egia da jende pila bat egiten duela hori, tomatea ospin barik. Baina niri puntua gustatzen zen. Hori, azkenean sukaldeko itxurak, maniak eta... Gustuak. Azkenean gustuekin funtzionatzen du. Ez zai gustatzen ospina, baina, bota inbehar zaionez, bota ingo diot. Ez. Zai gustatzen ospina, ez bota. Eta gustu, disfrutatu. Ez egon horre jaten disgustuan. Hori bai da munduko gauzarik simplena, tarrexena. Hori da. Gaur kuskusa ekarri dugu. Kuskusa eta ez dakit itzein du inoiz. Baina, kuskusa... Aspaldi ez dugu lain, Bai, baina itzegin berataz zer dan ero, azkenean, hau da, irin bihurtzen ezten semolan atalak, horre ehotzen direnean, semola atal horiek iten dituzte gero, hidratatu iten dituzte, eta gero forma hartzen du. Gero lehortu iten dute, eta hau saltzen da. Baina berez da, fina batxik, semola hori, estenez birrintzen, fin-fina da, gero hori uretan sartzen dute, gutxi gara, tamaino hartzen dute, eta hori, nik ikusi nuen, egun batean badago, holako kate batean, nola iten da, badago programa bat, nola iten dira gauzak, eta kozinakoa bat dago, oso ondo dagoena, eta horrelako sartzen dituzte holako rodillo handi batzuetan aizearekin, gero sartu, lehortu egiten dute, eta gero saldu egiten da. Oso komodoa da, kozinatzeko erreza, hidratatu besterik ez da inbehar, ur irakinarekin. Ni legunean rezetat aurkitu nuen, non jartzen duen. 20 minutuz kozinatuz kuskusa. 20 minutuz, ez da sekula ikusi. 20 minutuz. Ta intzinon probia? Ez. Zer modu balek. Nik gauza pilat irakurtzen dut, zer esaten, honek ez dago idearik. Honi, olixo apurtxo bat bota bitza gehiago, gatza be, eta gure laguna. Pipermina. Oso ondo. Bakit, behitu nik dana botako notza, baina bakit aldian... Ez da pikanti asko gustaten. Batzu, daneti da. Daneti da, baina apurtxo bat botakotzat. Eta, hau joan deixela erregosten. Batetik amarrean idaukat suertainean, bostian, era bitartian jarrikot oiasko salda edo barazki salda edo ura ukitzen dozuena, nik kasunetan barazki salda baukot hemen, eta, irakiten jarriko gero kuskusakin hidratatzeko. Orduan, ingo duguna da, kuskusa gainera itxen da. Olako baten nik olakoa erabiltzen dut beti, eta hemen txauzkat 150 gramo kuskusana. Gero, 150 gramo saldana, bisak neurri berdinean, eta hidratatu da duenean, irekiten jartzen da. Gero, hidratatu ditzen da, denbora berdinean 5 minutuz, eta gero nik gurina jartzen eta ubero dauenean, apurtxo bat, krematasun hartzeko, baina pausu hau... Eta askatu iten da, askatzeko. Baina pausu hau, esposu eitzen, lehen esan dutzuetena, ez da ze pasaten. Ero oliba erabili. Oliba olibarekin ere, egin dezakezu hau berdin hartu, oliba botatzen diozue, bukaeran, eta honekin egiten direna aldeak askatu iten dituzue pixka bat. Baina, eta bakizu, kuskusa erabiltzeko, errezetetan normalean lagungarri moduan izaten da, Eina ditu barkumearekin, oiaskoarekin, da beraien tainean da olako lagungarri moduan, oinarrian azpian jartzen dute. Gero, gozoak ere badaude errezeta gozoak kuskusan non erabiltzen dan. Eta horre, maspasakaz, bat da horna oso gozoa dana, iten dituzte, zuri, maspasak eta tartean da onda, dauzka, maspasak, gero datilak eta horiek iten dira, laranja lore uretan, hidratatu, utzi horre sapore hartzen, kuskusa egosi egiten da, normal, uretan, eta gero botatzen zaio ur hori, pixkate laranja ur hori, egondana maspasakin eta horrekin nasi eta ero zerbitzatzen da, botatzen zaio baita azukrea, kanela, espezia ezberdinak, eta ero gainean, fruituz lehor hauek ero hidratatuta gainean jarri. Eta Julek jarri dutzu, Segatxik, Euskal Herrixan erabiltzen den hainbeste hitza, kuskuserua. Zu kuskuserua zara. Osea, kuskusa gustatzen jakelako, kotilleua, hor loturaren bat edo, ikertuko, Ia datorren. Bueno, nik, daki dana duela, herrialdez, hor, gaina dauka zerbait larria, baina, kontatu. Bai, lehenengo kontokotzu, hau, lehen esan dakua, hori, egin gau, hemen txaukau, 150, hortxe, 3 eura, hau, utziko 5 minutu da, hau, zuzenian egongo danez, zigor egongo da, barriketan ni, hemen txe albergini erakusten, ikusiko zuen zelan gutxinaka hidratabo ingo dan. Beraz, hau, hori kendu, eta gero alberginia, ikusten dozue, behitxu,
zelan, betxo, tantakia, ez dakit agertu dan kamarian, baina, bueno, ikusten duzu bai, askatu dauela bere urak, hemen bakarri tantaka badau, baina, bueno, ontsa zapaldukou, lehortukou, eta hau, joango gara mosten, eta gixatura sartzen. Zezan bezinun interesgarri izan? A ver, Sahara bilo hor, gaina hor, larria datorrena da, Sahara pasamortu izan baino lehenagotik, ja handi datorren elikagai bat omen dala ero uste da, eta Sahara hor dator nire bilurra, ez? Duela, hemendik, ez dakit, Sahara duela 5.000 eta 10.000 urte bitarte, hor, tarte horretan, duela 5.000 eta, bai, hor, tarte horretan, berdea izan zen. Izan gaur egun ezagutzen duguna. Osa, esan dana basamortua. Esan basamortua. Hori berdea zen, horre landareria eta bazegoen da. Orduan, esan nahi dut, hemendik, beste, 4.000 urte barru esango dute, bai, eta esaten da, Euskal Herria berdea zenean, hor ekoizten zirela letxugak, eta piperrak, eta... Zer negatibo zato zera? Bai, erabat. Bai? Bai, zeratik, gezurrik ez du esan behar, a ber, ez da peninsulan ikusten ari da, peninsulako erdialtik bera, bakero eta lehorrago dago, dana, eta hortik basamortu izatera, bueno, ez dakit zenbat urte diren, azkenean, 5.000 urte, bitu, lehenean, saio bat ekusi nuen oso interesgarria zela, bizitzaren historia bi ataletan, ez? Bizitza eta munduaren, ez? Mundua dauzkan urte guztiekin, gizakia munduan dagoenetik, zerbait egiten, segundu batzu besterik ez dira. Hori, nola da? Minutu pare batero uste diela gizakia dagoenetik. Bizitza dagoenetik munduan bakarri dira, bizitzako hau dana labur bilduta 16 minututik 2 minutu izango zen bizia dagoela bakarrik. Orduan dana da oso murriztu ikena. Orduan, mendik ez da, esan dago, 2.000 urte barru, hau basamortu bat izango dena, agian... bai, bizitzako ziklua, eta azkenean, guk kalte itxen dutzagun danakin... Askartu indugu dena, erabat, askartu indugu, baina, bueno. Zimaz, kontua, kuskusara bueltatuz eta positibo izaten, lehen idatziak edo daudenak, kuskusaren inguruko lan liburu, errezeta liburua dago, Al-Andalusen idatzi zada, eta hori zan, 13. mendekoa izan zan, 13. mendean jaba zegoen nun... Kouz idatzi eta agertzen den errezeta batean. Kouz. Bai, baina bere-bereak erabiltze zutela badakite Kristo aurreko 200. urtean ero gutxi gora bera, ze hor aurkitu dituzte astarnategietan eta, bueno, astarnak, lapikoak eta bertan kuskusan, bai, erabiltzenak edo argazkixak, argazki bat ordukoa ez, ze zurita betzen zien da, ez dakite. Marrazkixak esamen edo olako... Bai, arrastoak. Orduan, bueno, ez dala gaur egungo zerbait, UNESCO gaina 2021. Urtean hau izuen ondare biziaren zerrendan sartu zuen, eta, bueno, esan dagoa, Marruekos, Tunez eta horri inguruan, nahita nahiezko elikagai bat, eta asko konsumitzen dana, merkia, erabiltzen erreza, mendira gu lehen eskalatzera juten ginenean askotan eramaten genuena, honegatik, beira, baina behitu parte. Erresa dalako ikan. Iakin iten zen duen bota urberua, eta gero horri botatzen genion, gu proteina botatzen genion, aragia ero zerbait, eta salteatuta pixka bat, eta horrekin plater bakarriten genuen. Gure afaria askotan kuskusa izan dena. Beitu, hemen gero, hemen erakutzi izan dutzuegu txorinen trukuak, ez? Alberginiak esurgatzeko hainbeste olioa. Azkenean da, olixua bero-bero jartia, eta, alberginiak dana xurgatzen, ez da xurgatzen hainbeste, ez? Itxangako lako eskola, zigorre kontau izan dauen bezala, eta, kosinatzeko aproposaua da. Guk hemen erregosten gabiz, ez gabiz frigitzen eta, orduan hemen aukeria aukiko gauen, olixua botatzeko apurtxoa geixau, edo nik behitxu, salda daukoten ez, joan gonaz, hori, apurtxoa, gutxinaka, guztitzen. Eta behitxu hau, olixoa izango bazan bezala, ez? Bai. Eta holan, hidratatzen, kuskusa hidratatu dugun bezala, gero, alberginia geixau botakotzat, baina ontxe kuskusakin noia. Atarako zezu koiaraka da bat, mese zigot? Koiara da bat. Koiara da bat, ez, koiara bat. Bai. Eta ontxe, gotzauna da, hau bero da hau, salda irekiten jarri hotzau, orduan ontxe gurina gehitu, apurtxo bat mugitxu, eta hau, gure kuskusa, prest. Oso, da. Bai, nik kuskusa, banez, ez dakit oitxurarik erosteko, baina gisa da, etxean aukitzen duten nian nola entzaladak itxeko eta, ez dakit guztau itxen jat.
Bai, ondo, erabilpen pila dauzka, zapore aldetik eta, azkenean beti esaten duguna, ez? Hau, bueno, parkatu, nahi gabe izan da, parkatu. Pasta da, azkenean hau pasta da, ez? Eta, a ber, pastak, espageti batzuk gero, makarroia gero, zaporea berez, gehiegi ez daukate, eta erabili aldira gauza pila batetan, ez? Bau, berdina, lagungarri moduan ero, errezeta pila batetan sartu aldugu, normalean beti saltza eramaten duten errezetakin erlazionatzen da kuskusa. Bueno, nik entzaladan eta, azkenean auspinoli bat dudatzen osazu, ez? Baina... nahi dut esan, hori goia da holan jateko, zein nahi zuzatia. Igual hemen geratzen gatzu. Baina, beti saltzatxo batekin ero, hobeto geratzen da. Bueno, gaur, barazkiak erabili ditu nortan, bitu, aspaldi, honetaz du itzein niños, barazkiak garbitzean inguruan, ez? Hor, nik horatzen ez, jatetxetan dalan izan duanean, beti ostoa, letxuga, ero, normalen izaten zen olakoak, txorrotan azpian ero, anjuten ginen garbitzen, ero, egiten ginen bete arraska urarekin, moztu, eta ero ondo garbitu. Nik etxean etxen dut. Letxugakin nik ondiokan etxean etxean dut. Tapoia jarri, urez bete, eta hor usten dut lan ordu erditxo ero. Bueno, ez da zetan eukin behar, garbitu inbar da. Bai, nik aukitzen dut, bestia prestatzen da bien bitartian, da gero lako horrek aiutan. Zentrifugal bat, horrek endu ikena. Berez, teorian gu, gero, katerineko enpresan, eta lanin izan dugunean da, hor, derregortzen ziguten, gutxi hori zan, uste dut, 4 litro, 5 litroko olako arraska batean, olako lixiba, jangarrietan erabili aldan lixiba tapoitxo bat erotaten genien gutxi hori bera. Eta horrekin, hor utzi behar genuen 5 minutu. Beste batzuetan egiten zen baita, ospinarekin ere ezagutu denik hori hartu, eta uretan disolbatu ospina, eta horrekin zer lortzen edo, somorrotxo, zerbait ero, bakterio ematero honezkero, honekin, alkoholarekin eta lixibarekin, garbitu iten gendun, ez? Bai. Hori Europan, peninsula horre, uste Euskal Herrian da, hori eskatzen dutela olako tokietan, baina gero, behiratu dut, eta estatu batuetako arautegian, jartzen du bakarrik urarekin garbitzarekin, eta ero lehortzarekin, nahikoa dala. Nik ikusi zartot, supermerkatutan eta ondiokan saltzen dabe hori, horretako garbitzeko likido bat. Horrek, eta nik behin erosein nauen, ze 2014an Indiara joan nintzen. Eta han, lehengo aldixa da, zan, olako herrialde batera noiala, eta esan zuztien, eske, angero, jaten bozolako barazkixak eta frutak kaletik erosten baitzuzu, zikinak dauz, eta horrek garbitzu inbidie. Eta nik horretarako bakarrik erabili nauen, 2 hilabete nintzen, lehengo aztien erabili, gero txorrotati be... Da, jazta, eta ez jaten eze pasa bino. Izan beti egisa da, kozinatuta atzen itxula, hau da, pisto baten, dilista batzutan... Baina, por si acaso, erosin hauen. Nepalera joan nintzen lasterketa batera, eta lehenengo ara joan nintzen esan ziaten. Zigor, lasterketa baino lehen, lasterketa ondo egiten edo duzu, barazki gordinik ez jan. Hau da, ensaladarik ez jan, nahiz eta esan egin, telean ez da, zigor, bada espada ez jan. Ze igual, ensaladak, ez dakit, niri igual ez jat hainbesterak hartzen hemendik kanpo, zen gustatzen galba, emango egaluzeon bat, piper morro erre batzuk, tomate goxo bat baserrikoa, baina antxe besta irabiakiak. Eta holan, igual atzozu, mango bat, holan, esnetan. Eta ez da bakarrik frutatik, ura, bai, bertako ura. Eta horrek niri, eintzustan holan, geixen, falta bota nauen, faltan bota izan nauen, hori, geixo, bentzaladak baino. Baina, kontu zibili bidala. Nik egia esan, lasterketa gero izan zen, 5 egun izan zian lasterketan, lehenagoko egunetan enuen olakorik ezer, dana kozinatuta jan gendun, eta hori lehenguna ipatu nuen, jak aragia jan gendun, jakipila bat, sopa bat oso dilistakin egiten zuten oso espeziatua hori egunero jan genuen. Hori dal. Bai, dalan itxura zeukama, ez da, dala izango zen. Eta kontua da, gero lasterketa bukatu zenean, beste, ustut, 3-4 gehiago egin genituela Nepal ingurua, Kalmandura eta bueltatu ginen, eta gero, joan ginen, eta jan nituen ensaladak, eta jan nuen danetik, eta bueltatu nintzen. Ondo. Hemen ez da, kontatu da, niñoz, hori anekdota aragia saltzen egon zara, harakina ezin diogu deitu, mai batean kalean, aragi busketa eta dana eulipila batan, ze egia da Kalmandu
hiriburua oso niko kutsa, bueno, bero handia eta kutsadura handia dago, zean kotxe oso zarra dauzkate, ni peinatan nintzen korrik egitera, eta ia itota bueltatu nintzen, arnazketa koste egiten da arnaz hartzea. Eta kontua da, tipoak antzegoela, eserita, astintzen egunkari batekin, euliak eta aragitik entzeko. Halako batean atazuen olako esprai bat, olako euliak eta hiltzeko esprai bat. Ama, mesedez, benetan. Bota gainetik eta zigarro erretzen juzan isina batera, eta lasai zigarro erretzen, da, kaba. Bera, astintzen ez egoen bitartean, ura euliak eta... Desinfektatua egon daixen. Han gure aurrean, bota zen txorrota, eta zen... Bikain, hala. Ixa, lixiba bezala. Hori da, lixiba antzekoa, familikoak izango dira. Hori da. Bueno, hementxe gure alberginia kosinatzen utziko zau, beste 5 minutu. Vale. Hau lehen esan zubeitu bat, koiara txikitxo bat. Ze lehen esan dozu ezetz, baina holan bere hortan be... Hombre, gurina dauka. Karo, salakin eta gurina bota diozu. Etxu zego xua dauen. Bai. Ja, gurina eta poli dauka. Halo, hola gozua. Zue hona. Nik, etxean, guk mendian onartzen du beti oliba botatzen geniola, ez genuen eukiten oskai hurik eta hori, olibarekin oso goxua eratzen da. Da behitxu, hau kosinatzen, eta gero honei, gehitxuko zau, eskenengo 5 minututan, kaparrondoak, dilistak eta tomate saltza. Tomate saltza bebai, jarri bidogunez, azukra purtxo bat, eta ospina be, holan, emoteko, zu proba izan duzu, hau, zela ditzen da Italian alberginiak endaukaden gixatua, kaponata, edo... Kaponata ez. Bai, kaponata baduz alberginiak, bai. Kaponata bada. Kaponata. Bai, eta kaponata da alberginiakin eta ospin puntu bat bai badauka. Bai. Eta bai izango da, horren... Antzerako zehose. Horrekin... Itxengo du, gorda. Horrekin jolastuko, bai. Goiz lehengo. Tomatia botako zau. Bai. Tomate saltza o tomate birrindua? A ver, tomate birrindua aldozu bota, baina tomate saltzakin Vale, tomate saltza. Oso ondo. Netako hobeto behintzat. Eta ni joango naz kaparrondoak onan fin mosten. Bai, tomate saltzera biltzen badu, kontutan normalen tomate saltzei gaur egun azukrea botatzen diotela. Orduan, horren arabera, gehiago ere gutxiago. Tomate birrinduak ez. Tomate birrindua da gizua azido puntua daukala. Orduan, nik lehen ospina ipatu duzun ordan, ni tomateari modena ospina gustatzen botatzea. Eta badode batzuk, zerez ospina, ni moden... niko modena salean naiz, onartu behar dut, niko modenista naizela, ez da nola... Oso modena tarra o... Zara oso modernoa. Oso modernoa naiz, ni. Bai. Baina, eta gustatzen zait, eta tomatea iten dudanean, tomate saltza etxian iten dudanean, bai botatzen diot, koiaraka da erdi, edolan azukrea. Eta piperrei baita, pikillo piperrei, ero pipermorroak egiten baitut bakarrik. Bitxu, nik piperrei ez dantza bota, inoiz. Nik? Zako toiturarik. Puntu bat. Bai, eso la marmelada bate izango basan moruan ez. Ez, eta gero azkenean, egia da, tomate saltza nahi badugu azukrea, kipula gehiago botatzen diogu, asenarioa botatzen diogu, eta horrekin, lortzen duguna da, bereiek barazki horiek, asenarioak eta kipulak badaukate azukrea, eta horrekin, ekiditen dugu azukre pixkat botatzea. Nik behitu, eskatukot... Eskar erotuko azukrearekin ez da, pixkat hartu ari gara, Truko bat, ingot hemen txorienen? Zer? Ospina mesedez? Erakutzeko atzo trukoak. Ostras, zirkora juteko moan, zauz, Zirko hemen dago! Etorri zaitezte, magoak eta ipotxak bertan daude! Iritsi da zirkoa! Bai, ekarri xerrasko hori, moztuko zut erditik igual. Atzo mendian, hori kuadriakoa jarri zuten. Atzo mendian egon ginen, da... Argazkia datan egin duen beti taldera bialtzen du, motiak hemen gaude, eta bi jun ginen, eta hemen gaude, eta erantzun zuten, zirkoa iritsi da, ipotxak eta paiazoak mendik dira biltzen da. Hola! Osondo! Auki lagunak horretan. Bai, eta nik ez da izzer ditu ziaten, ipotxa ero paiazo ero hobiak. Buxa batera. Duda horrekin gatu nintzen. Bueno, guazen, oin seriotasun pixka bat. Edo, errezetara be, hemen azukrea eta ospina botatzau, tomatia, kaparrondoak be, bota izkiogu. Kaparrak, bai. Eta hemen txe, dilistak. Bitxartian, goiaz, albaka be bai oran fin mostera, eta ingo, albaka apurtxo bat hemen jarri, hau kosinatu, eta gero, kuskusakin batera be bai, ostotxoren bat edo gordeko dugu, hori, gainetik jarteko. Barazkia garbitzeko kontu horrekin, esan behar dago, paketean da saltzen dituztenak eta horrek ensalada garbiak,
nola da, espinakak eta olakoak, horrek garbituta datoz. Eta horiek ez dutela behar garbitzei. Gau izango zen azkenean, letxuga oso bat, baserri jarrai, baita merkatuan letxuga oso bat erosten badugu, ez da ohitura txarra, garbitzea, ez da bakarrik, botatzen dizkiote lurra ero izan alduela, baizik, eta segun produktu rematera beli badute, somorroak eta ez jateko, hori, barraskilloak eta ez jateko, orduan konbeni da ondo garbitzea, baina besteak paketean daudenak eta horrek teorian garbituta etortzen dira. Hemen Europar Batasunak ontziekin da, bakizue plastikoak eta pixkanaka kentzeko murrizteko asmoa dagoela, eta, hor bakizu oberena, murriztea izango zen oberena, gutxiago erabili, erabiltzen baditu beti birziklatu mesedez, hartu, eta hortarako dauzkagu herri guztietan, ero beste batzuetan badago atesatekoa eta aukera birziklatzeko, baina hor lan bat etxean hartu behar duguna, ez da lain zaila, nik uste gaur egun etxe gehiena badukate holako ontzi ezberdinaketan sailkatzeko, plastikoa, papera, organikoa, kristala eta dana. Gainera gaur egun saltze itxuste olako ontzitako lan bost. Eta dana, aukerak dana dauzkagu. Hoberena gero eta gutxiago jutea, eta horrek gero eta gure esku ere gero eta ontzi gutxiago izatea, eta hori ere ari dira, ez toki batzuetan poltsak erabili beharrean, paperezko poltsak eta ematen, eta holako, pausu txikiak, baina, fetxa batzuk, hor data batzuk jarri dituzte Europar Batasunean, plastikoak eta murrizteko, eta 2030erako 105 jaitsi nahi dute, gero 35erako 110, eta 2040erako 115. Bada erronka, Jentea zau, baina hori da graduekin moduan, oin temperatura nahi dute ez igotzea 1,5 gradu baino gehiago. Bai. Ez da, hemen urrengo urteetan, eta esaten jendea, 1,5 gradu zer da, 20 gradu euki, 21,5 gradu izatea, ze alde da. Hori da, urte guztiko media, ez da egunean ez, eta pila bada. Eta eragin asko daukaz, horrek itxasua itxenotzak kalte, animalixei, ez da normala. Uda berria, ez da, loran egon die zoaitzak eta ez da, eta bai, euria izan gendun sasoi bat hor, euria desente izuela, baina guk legunean lagunak aipatzen gendun, hanboto horren elur gutxikin, aspaldiko urtetan ez du ezautu. Zigor, atarako zezu platertxo bat, mesez? Bukatuta da? Bukatuta da. Zapala, sakona? Sakontxua, ez ezkenian sakontxua da txikia ero sakona handia? Laran jabetu, laran jatara. Orduan, sakona. Sakontxua. Txikiago bat dauzkate, ni ez provokatu, ez txikiago bat arako izo bestela. Honekin ondo. Eta hau behitu, holako plater kombinatu bezala, ondo dau, ze jarrikot zau. Hori ez, kuskusa. Hemen txolan, plateran. Budaren bolerako ere kuskusa balioko liguke oinarrean behartzeko, ez patri, ero gainean. Ulan, gixatu bat edo etxeko, eta, hau, betxo, honekin, botako zau, apurtxo bat. Vale. Igual, dilistak geixegi jarriotzat, ez? Bai? Baina, gure betzazan, alberginia gixatu bat, baino, zanda bolako, dilista gixatu pikantea. Kantidadean, banaka zenbatzen baitu, agian dilistak gehiago dira, ziurrenek. Eta hemen aukeratuko dugu, ostorik politena. Gainen hartzeko. Hori hemen, txikitsuak eta politak. Eta listo, gure... Eta txikituta induzu, hemen bota diozu, ez? Hori da, bai. Danian dago, baina hau bakarrik apaintzeko. Eta hemen txe, gure albergini gisatu pikantea kuskusarekin. Eta hau, sardeskakin. Vale. Zalaxe, Bueno, a ver, oso, nire proto, pikante puntua. Ez da basko piko ez, kosinatzen ibili garata. Alberto, ez proto. Eta, bestela, nasket hartu ezkero, honek lehunduko du. Eta joselako goxua dauen, Oso, no? Gaurko menu veganoa, lehenengo platera oso no, eta ontsa ikusiko zuen postria, itzel. Fruta. Bai, fruta esan dugu, eta ingo duguna da, banana eta mangoa karamelatuta
piper beltzarekin. Zelako kombinazioa. Bueno, rona ere badauka, kanela ere badauka. Baina, piper beltzak emongotza puntua. Emongotza eta hori da asmoa. Azkenean, holako ikutu berezi bat ematea, eta errez, sartakin bat, eta hause besterik ez daukagu. Eta itxeko modua, beste hau. Banana azalda guzti luzetara moztu, mosketatzuk aragiari egin, eta ero sartaginean gurinarekin da piperbeltzarekin da kanelarekin jarriko dugu karamelatzen. Buelta eman, azukrea gainetik bota, gero berriro buelta, ron pixka bat, eta egin da dagoenean atera ingo du. Mangoarekin berdina ingo du, eta gero isoski batekin, erolako antzeko zerbaitekin, zerbitzatuko dugu. Ze ona. Nik piperbeltza proba nauen txokolate isoski baten, Kambodian, joan zan udan, eta pentsa baten puntazo bat. Benetan, holan, goxuakin, ez dakida, ziur, nahi bebe, emototzala holako ikutu bat, Dekoz, gauzatzuk, hori, gure txerta, eta iruditzen zaigu ezin dela izan hori, ez, noa? Piperbeltza postre, inoiz ez. Gatza bati, gaur egun gatza txokolatean ikusten dugu, espeletako piperra danean ikusten dugu, orduan, esan dagoa, horrela, banana moztu, eta ero ingo dizkigu, gero beroa sartzeko barruan, holako mosketa batzuk, eta ero, esan dagoa, laukitu ingo dugu, dena. Eta ingo duguna, berdina mangoarekin. Azala utziko dugu, eta hemen gurina piperbeltza, kanela, eta lehengo ingo dugu aragian aldetik, gero buelta, azukrea, eta buelta berriro. Da, gero, zerbitzaratzerakuan, azalakin? Azalakin, eta koiara batekin, asmoa, koiara batekin, ero, kenduta, baina banik, politak geratzen da horrela azala eta guzti. Azala ez jan. Bakizu saiatu direla, bananaren azala irtera bat ematen eta gastronomikoki eta jateko. Baina egosketa oso luzea behar dut, eta emaitza, ez danez, bikaina, ez du merezi ordenarak. Azala da, plastikorik ez jartzeko bananai. Eta eramateko nahi dugun tokira bilduta. Behin, bakitzue, bananak izostu den ditzu zuenian, eta gero birrindu, geratzen dela dolako, izoski antzerako bat, edo daukan testuriakin. Eta behin esan otzan nire amai, izostuko ez da zu mesedez lau banana edo, da gero izoski xeitzeko. Da azalakin izostu zoztan. Orduan hori gero ez zauden ez zuritzerik, ez birrintzerik, ez ezebe, ez. Ezin izan hauerin. Bueno, orduan gurina urtu bizu, espeziakin. Hemen gurina, kanela abar erdia gutxi gore beharko dugu, eta esan dakoa, piperbeltza. Eta gero, hasiko gara. Oso ondo. Hemen, plantxan egiten. Ondo torten jat, errezeta hau mangoakin eitzen dozula, ze, nik eta nire laguna gabiz ontsa hor, adine mankorrian esaten dana, ez? Edo, batzuk badauzkat... Duela 12 urtetik zauzea adine mankorrian, baina, ontxe sozialki, Bale. Ez biologikoki bai. Baina ontsi sozialki ontsi hasi gara, ez? Euskat nire 2 lagun dauzkata ordun. Eta, badauzka ume pila bat, eta hor hasi gara. Kontuz, kontagiozua da, Bai. Hartuko itxut biharrezko neurriak, lasai. Baina, badauz, ez? Aurdunaldi pila bat. Eta ikertu da, aurdunaldirako oso ona dela mangoa jatia, azkenean aukitzeko aurdunaldi osasuntxu bat. Edo, seguro bat. Dau, Kristin Fulgoni, dala ikerketa eraman dauena aurrera, eta ikertu zitxuna 17.000 pertsona, emakume, kasunetan, 15 urtetik 54 urtetara, eta bermatu dau, ditxun nutriente guztixengatik oso ona dela, aurdunaldian bakizu, gaixatasun batzuk sortu leikela. Eta bez, aurdunaldiko diabetesa, hipertentsioa eta olakoak. Eta orduan, mangoak, justu da, fruta bat daukala, hori ekideteko bihar dozun dana, funtseskua. Hau da, dauzka zuntza, folatoa, magnesioa, potasioa, E-vitamina, eta dauzka horredanak, berez oso osasuntsua omen dela. Ez betxu, errezeta hau, kuadriako lan eitzen dagunean olako baskari bat, egingotzet mangoak inzioz. Zuk, Patri, lehen aitzaki gutxi garzen nuen mangoa jateko, orain ja, egunero mango ensalada, mango kurria. Mango irabeakia, mangoa gora eta mangoa bera, poltsikoa be. Afekta haute ikusiko da. Hor, denboraldi zen dauzenean Malagakoak eta hori izaten da gehiago iraian, abuztutik urrira izaten da denboraldia mangoa Espainiakua. Baina, gero, Brasiletik eta etorten dana, eta, Kolombiatik, Mexikotik eta,
hori da, ozeanoko beste puntatik, horrek urte osoan dauz, baina horrek garestixagoa izaten dira. Malagaukoak eta dauzenian abuztutik urrira, aurkitzu zeik euro batengatik, mango pieza, ontsoia urtien ziar, 3-4-5 eurotan da, ikusten dira. Nikaraguan esaten genien, Nikaraguan egon ginen nianan, ekarri ziduten, guk biltzen ibili ginen, olako kainabera luze bat daukate, zein daukan puntaren puntan, olako poltsa bat, telasko poltsa bat, eta gero izango esan moduan, sistema bat, laban bat moduan, jartzen da mangoaren parean, holan bultzain, klak, moztu iten dio txortena, mengo moztu ingo zuen hemendik, eta mangoa poltsa barruan jausten da. Bueno, eman ziguten, zebat 3 eurotan esan duzu, mangoa gutxi hori gara, ez? Lauter ditan, ja. Bueno, guri $2 eman ziguten poltsaka bat, beteta, dana mangoz beteta. Ikusgarria, eta gaina jaso berriak, zaporea, zer esanik ez. Zora garrixa. Azukrea bota diot, buelta ematean, eta horrekin bitartean, azalan bestaldea kosinatzen doa, azkenean, azal ez dugu jango, baina bai bestaldea, eta ingo dugu, buelta, eta orain, hemen, ron pixatekin, hau bustingo du. Eta hemen utziko du, karamelatzen eta murrizten. Eta, asmoa da, mangoarekin berdin egitea. Guk hau egiten nahi gana, hau atarako du kanpora, eta mango hemen ja moztu dut, erdiko azurra utzi du, gero iskin haue bakizu hauek zuritu eta baliatu jan, ez? Hor, ero birrindu gero saltza bat iteko, eta honekin berdina, eta hau, aizoski batekin ero, baina ez dago, guzuzu, ez dauka misterio handirik, eta benetan goxua eratzen dela, Eta, saioa amaitzuko komentatzen hausnarketa bat Arantxa Urreta Bizkaiana, gure idazle euskaldunana, eta izan zen otorduei buruz. Berak esaten zagoen, azkenean tabernek eta ostalaritza geroz eta berandu hau izen dauela, eta gure otorduen ordutegi xabe bai, Europako ordutegitik oso ezberdina dela, ez? Eta azkenean, hori plazaratu da, eta debatian edo herrixan jarri da, eta jende pila bat hasi da, kexatzen. Ez be jabiak, jabiak esaten dabe. Tabernen eta jabeak. Esaten dabe, geroz eta denbora geisha usabalik egon, geroz eta emankorraua da eurendako bai. Ze geroz eta etekin geisha aldabe atara. Baina, emankorra bada tabernan dako, baina gero hor lan itxen daben pertsonan dako, eskenean, langile bebe, ontxe ostalaritzan bebe, langile falta pila badau. Baina hor beti izan dana? Eta ordutegi kontuak. Ordaindu ezu? Ordaindu izu, langile, Baina, naiz eta ordaindu, gauzea da, zehose kulturala dala. Lehen basaren kulturia, ez dakit, domeketan, dendak eta zabaltzeko. Eta gero, lortu zain, dendarixek lortu zabien euren eskubideak eta, ez, borrokatu ze hori. Hori da, eta gauzea da, ostalaritzakin berdina pasa deiken edo ez. Azkenean ostalaritzara gauz oso lotuta da gauza eta izialdiakua, asteburukua, ordu txikixetakua. Tabernetan mundu guztiak erretzen zaben. Ja. Inok ez du erratzen, gaur jatetxeetan, nik lehen horatzen, juten ginen jatetxera, ondoko maikoa zigarroa erratzen da, ematen zian tripako mimat, gaur egun hori ezinezkoa da, ez du, eta oitu gara horretara, ez? Bagian oitu beharko gara, Europa, eta hori etorriko da, pixkanaka lehenago afaltzen, ez dakit, sortziretan afaltzen, eta, ez dakit, hori etorriko da, nero ez? Eskerian bia daguna da, lege bat hori laguntzeko edo bermatzeko, edo, ez da, kontua da, esaten osa, ez? Zerbitzari horiek ere, beraien bizitza daukate, eta... Bai. Denbora joaten nahi da. Banana egin da. Ontxe mangoakin berdin? Mangoakin berdina. Piperbeltz pixka gehiago botako ez. Zer de Montreu, zeia erra dauta. Hola, nik usitxa igual, urrindik, ni miopian ezela, vainilla igual jarriot. Ez. Piperbeltza. Ikusten bat zuelen pinportak, alatzen baituzu, ematen dau, vainilla dela. Trampanto joa. Ez, piperbeltza da, banana da, mangoa, eta hori dena, gero jango dugu. Ahorra. Egun egildi... Nahi, atera. Labankor dauta. Gero hau itxaskor geratzen da, karameluarekin. Izoski bat jarri gara diogu lagungarri moduan.
vegano izateko sorbetea izan barko luke, urre izoskioa, baina, bueno, hemen daukazue, gure banana eta mango karamelatua piperbeltzarekin. Orduan, hau, una, hau, horra, a ver, sartu koiara, a ber. Hementxe? Ez, hori, hau, bizioa. A ver, mangoa, hasieran. Ni bananek meseko naiz. Oso goxua, Gaia, bero. Piperbeltza ez dio nabaritzenik. Banana dago, brutala. Ez, nik piperbeltza besta. Gehiago eta berzaio. Baina, bueno, benetan, beste aukera bat, nahi bozue piperbeltzarekin ero gabe, baina etxean eiteko postre erraz bat, eta bihar, txuriene, hemen... Torri zaitxese. Agur. Agur.